amama antzeslana ikusi behar duzue. Bertan, gauza guzti horiek azalduko dira, ez? Jakin nahi hori piztuko da, eraberean konturatuko gara ze garrantzitsuak diren amonak, ze garrantzitsuak diren kate horiek eraikitzea, ez? Kateak, azkenan lotura horiek eta ezagutza hori. Ezagutza horren bitartez partekatzen da jakintza asko. Eta askotan, jakin mina ez dugulako pizten, gauza asko kantu egiten dira. Nola da posible? Marrazki bizidunen izenak badakizkigu, eta ez dakigu gure amamaren izena. Eserez. Bueno, horrelako kontuak piztuko ditu. Eta baita ere egongo dira jolasak, egongo dira lagun arteko desenkontruak, eta eraberean amama batekin zenbat gauza egin ditezken, ez bakarrik meriendatu, beste 1000 gauza egin ditezken amamekin. Eta hori da antzeslanean egin nahi duguna. Eta asmatuko ditugu festa berriak, esate baterako zenbat hilabete dituzue, kalkulatu duzue, ez? Zatozte amamara, ikusiko duzue. Eta eraberean kantak egongo dira, dantzatu egingo dugu, eta batez ere, ondo pasatuko dugu eta handik aterako gera, bai amama, bai gurasoak eta bai zuek, zerbait gehiago ikasteko eta jakiteko gogoz, eta orduan etxera joan, eta hasiko zarete galdetzen amamari, eta osabari, eta amari, eta galderak egiten hasi. Eta hori da, antzeslan honek piztu nahi duena. Besarka da hundi bat, eta hori.